Bueno, nik uste dut, justu egoera berrian. Bueno, guk bueno, eskatu izan ditugu hori bake prozesua bultzatzeko baldintzak, exigitu izan ditugu baldintza horiek. Alde batetik indarkeriaren bukara eta bestalde zehazkera abertzaren legalizazioa. Zorionez, momentu honetan baukagu zehazkera indarkeriaren bukara, nik uste dut hori zer sorturen legalizazioan arko gertu dagoela. Ordun honekin izango ditugu hori bake prozesuak bueno, garatzeko edo errotzeko baldintzak, baina hortik aparteka arazo pio bat dauzkagu eta irten bide bat aurkitu behar dugu. Eta ondino, osea, iraganeko estrategiak eta esate baterako gobernuaren estrategia ba, hortan darrai eta pues, nik uste dut hori aldatu beharko dute eta dutela eta aldatu beharko dugula. Horretarako esfortzu bat egin behar dugu denon artean. Bizka bat gobernuak ulertzeko hori egora berri batean gaudela eta bere aportazioa hori oso beharzka dela. Niko, ondino ezin dut ulertu gobernuaren eta Rajoyren estrategia. A ber, gobernua berria da eta orduan denbora bueno, behar du ba, pizka bat bere estrategia moldatzeko eta hori, baina ka, hortik aparte, jo, eske ulertu behar dute ba, hori euskal gizarteak kriston aukera duela eta orduan aprobetsatu beharko dugula. Orduan, ez dakit, igual krisi ekonomikarekin eta olako gauzekin Rajoy ez dago oso zentratuta zera gure prozesuan, beste alde nik uste dut hori barne ministroa ez da bat ere ona, ez da bat ere kompetentea ba, prozesu garatzeko.